Bi urte eta bost hilabete luze dira azkeneko euskarazko telesaila ikusi genuela telebistan. Ordutik, telebistan ez da euskarazko telesailik izan helduentzako. Baina, zorionez, badaukagu jendea eta talentudun sortzaileak Euskal Herrian, eta aste honetan, Otsoen lurraldean websaila, telesail digitala estreinatu dute Bilboko Series Lan jaialdian. Ikusi ditugu lehenengo lau atalak estreinatu dituzte Series Lan jaialdian, eta Mikel, ze iruditu zaizkizu? Beno, ba, agian argumentutik hasita, esan genezake modu batean, mundu postapokaliptiko batean, etorkizuneko mundu batean kokatzen dela istorioa. Bertan, lehengai nagusiak edo oinarrezko lehengaiak faltan dituzte, uraren borrokan edo badira biziraupen egoera batean daude, eta bertan ikusi ditzakegu horrengatik Mad Max agian etorri dakioke burura bat baino gehiagori ez da, baina badauka beste kutsu pertsonal bat, lehenenik eta behin ba, euskal mitologia ere presente dagoelako, ez da, ikusi ditzakegu ba, Mari, Basajaun, Tartalo, horrelako pertsonaiak, baina beno, hor esan liteke telesailak gainera hor baduela bere kutsu pertsonal hori ematen saiatu dela, zeren pertsonaia horiek, izaki mitologiko horiek etorkizuneak kokatu ditu, ez? Ohituta gaude agian normalean iraganean ikustera beti iraganeko zerbait bezala, eta etorkizuneko mundu distopiko antzeko batera eraman ditu pertsonaia horiek, eta gainera formaz ere aldatu ditu. Azkenan iruditerian badaukagu modu zehatz batean ja izaki mitologiko horiek hautemateko joera, eta orain ba beste buelta bat eman die, ez? Orduan zentzu horretan interesgarria da, eta baita introa edo atal bakoitzaren sarrean ikusten dugun irudi hoietan biltzen dituelako bai pertsonaia mitologikoak eta agian telesailak edo historiak emango dituen hildo nagusiak, ezta? Badaude hor ere euskal kulturarekin lotutako beste elementu batzuk, Mikel Lauaren abestitik bertatik, gero euskal kirolak ere hor presente daude, baita lantegiak, hondamendi nuklearra, hor badaude elementu batzuk historioan zehar aurrera eginala mamitzen joango direnak uste duguna. Otsoen lurralde. Ukitu gore eta odoltsuak ere tartean badira. Hori da, bai, akzioa eta irudien bitartez hor jokatzen du, ezta, ba, pixka bat bai akzioarekin, baina baita ere, bueno, irudia formaren bitartez ba, kontatze horrekin, ez? Agian ez hitzen bitartez, baizik eta argia eta hitzalen bidez ba, desio, kezka, kalakoak ere erakusten, akaso dialogoak edo elkarrezketetan hor bada eztabaidako gune bat edo ez da urtzi ez dakit horrek agian eragin dezakeen ba naturaltasun falta modukoren bat edo ez publikoak agian nola hautemango duen hori. Hor hizkuntzaren aldetik badira alde batetik atxotitz moduko batzuk ere erabiltzen direnak eta hor gidoian alegin bat ikusten da, baina gero momentu batzuetan agian pertsonaia batzuetan naturaltasun falta suma daitek hizketarakoan eta gero gainera Ika eta Zuka ere hor nasten dira, batzuetan Ika zari direnean ez dago oso garbi zein den arrazoia Ika zaritzeko. Baina, bai esan dezakegula, gaizto-gaiztoa Tartalo Ika zaritzen dena, ezta? Hori da, bai. Eta beno, hala ere esan genezake, badela modu batean agian arrarotasun hori ere ekoizpena beraren gatik datorla, ez? Soinua aldetik, eman dezake irudipena ez dela ba, giro soinu bat edo momentuan bertan estena grabatzerako momentu hortako soinua baizik eta gero aparte grabaturikoa pixka bat modu batean ekoizpena bera nahita egindako zerbait da, agian publiko zabal batentzako ez den istorio bat da, baina badauka bere publikoa ez, eta gainera esaten dugun bezala websailia izan da, internetez zabalduko da, egungo kode berrien, kontsumo kode berrien testu inguruan ulertu behar dugun zerbait da ez zenean. Gainera kontutan hartu behar da, telesail honen sortzaileak Ross of Dolls eta Oliver Mend, hauek duela lau urte, 2014ean izan zirela Gift Corporation websailaren sortzaileak eta nazioartean nahiko harrera ona izan zutela, estatu batuetan eta beste herrialde batzuetan oso ondo funtzionatu zuela telesail hark inglesa izan. Kasu honetan euskeraz egin dute eta zorioneko
puntu bat da baita ere Eusko Jaurlaritzak diruz lagundu duela, beraz bada bide bat ere egiteko telesail digitaletan Jaurlaritzak ere laguntza publikoak ematea horrelako sormenetarako, ikusita telebistan ez daukagula helduentzako telesailik, ezta, Mikel? Bai, gainera ez dezagun aztu ere horri jota, agian itzalean dauden elementuei jarraipena emanez, protagonista bera badela emakumea, eta emakume bakarti hotz eta gogor bat aldundua, da, hori da, hori da, eta modu batean ez, normalean gizonezkoei eman zaizkien rolak direla holakoak, eta kasu honetan ba, emakume bateko hori gorpuztea eta historioako protagonista izatea horrek ere baduela bere mamia. Egurra ematen duen emakumea gainera. Bai, bai, bai. Hala. Ba, ikusitugu lehenengo lau atalak, baina uste dugu egunotan aurki ikusgai izango direla hurrengo atal guztiak ere, beraz baukagu zer gomendatua telesailen munduan, normalean bizikiro saian atzerriko telesaiak proposatzen dituzu, eta kasu honetan euskarazko telesail bat ikusgai daukagu interneten. Ezta, Mikel? Hala da, bai, eta gainera ikusten da ataletan bertan ere baduela jokatzeko 5-10 minutuko atal laburrak dira, ez? Eta beraz, ikusleen gantzatzeko aukera aprobesten duela, saiatzen da hor gertaera bat edo cliffhanger modukoak, ez? Hain ezagunak direnak telesail handietan eta hor hurrengo atala ikusteko gozuzten gaituztenak, hori ere probesten duela, eta orduan euskarazko ekoizpenak ikusi eta pentsatzeko ere prest egongo gara. Ba, ea etorkizunean ere euskarazko telesail digital gehiago iristen diren eta harritzen gaituzten. Mila esker, eta hurrengora arte.